Bueno, ba, nire lagunak, nire lagunak baino asko hobeto ezagutzen ditut. Baiz, ia, zuetako nork, ez ditu orduak ematen hortxe, Facebooken. Ezagutzen ez duen jendearen argazkiei begira, Ara, bitxu, Ibizan daude, Lotxa gutxi argazki hori jartzeko, Oi, bitxu, eta oin zagardotegian daude kristol de gatxas. Haiz inbidia, Labur bilduz, nire lagunen argazkiak ikusten, Gandia zor ikusten baino denpora gehiago ematen nuen. Eta hori, kezkatzekoa da, bueno, edo agurtzane gabikago geazkoa, kontsolatzen hilabete luzea, pasatu ez nuenean, Agurtzane, zaude lasai, aurkituko duzu beste inor. Eutxi goiari agurtzane, bihar ere eguzki aterako da berriz. Egun ederra izatea opa dizut, agurtzane etxu maitia. Agurtzane etxu maitia? Agurtzane gabikago geazkoa, nire lagunen laguna da, eta ez nirea. Hortaz, erabaki irmoa hartu nuen. Itxi Facebookeko kontua. Bueno, zaiak eragin nuen ze hori benetako impossible mission da. Bueno, eta are ezinezkoagoa da, gaur egun, sare sozialetatik kanpo egotea. Eta zein da cool izateko ezinbesteko zarea, guai izateko ezinbesteko zarea? Twitter, hori da, Bai, zera Twitter, 140 karaktereko mesutxoak, bueno, bai, barkatu, bai, mesuak, letra larriz. Twitter oso kontu serioa eta intelektuala baita. Bai, zera, Twitter, txoritxo urdina duen hori, bai. Bai, EITB-koek ez dakit nola estieten oain salak eta jarri logoaren plagioagatik. Bai, txoritxoa, haizu interneten, zenbat animaliatxo daun, Twitterren txoritxoa, Emuleren astotxoa, Firefoxen azeria, Rastreatorren txakurra. Internet zoologiko erraldoia da, bai, eta Twitter tanatorioa. Hortxe, egunero izan dezakezu harremana hildakoekin, bai, hildakoekin, bai. Hortxe daude, Francisco Franco, Sabino Arana, Mahatma Gandhi, besteak beste. Bueno, eta gero celebritiekin be bai, Bueno, zure oso gertukoak dira, ezta? Egunero bidaltzen dizkizute mesutxoak argazkiekin, Rijanatik hasi eta Mikel Urdangarinera, bai. Zoragarria da Twitter. Banik ere, privilegiatuen zerrenda horretan egon nahi nuen, bai, ze demonio. Hortaz, Twitterren horrira jo nuen, Interneten edozein kontu zabaltzeko egiten dizkizuten galdera bitxi horiek zen, ezta? Esate baterako, zure maskotaren izena, Fufu. Zure kolore gogokoena, zer dakinit, urdina. Eskola aurrean izan zenuen irakaslearen izena. Eskola aurrean, patio eta oso ondo goretzu. Andereño nekane, hori da, andereño nekane jarri eta aurrera zoaz. Baina orduan zalantzak, ze nork egiaztatzen du hau guztia, Andereño nekanek bere ikasle izan ginen guztion zerrenda pasatzen diala, azkenean, zure pasait sekretua jarri behar duzunerako, ez dakizu Andereño nekanerekin fidatu ala ez. Ze behar bada, berari ere pasatu dizkiote zure pasait guztiak. Baina, azkenean, zalantzak lortzen duzu zure Twitter kontu propioa. Haizu, eta horrek kalera ateratzeko, beste duintasun maila ematen dizula, ez da? Facebook, ze arrunkeria hori. Etxetik irten aurretik egin behar den lehenengo gauza, sakelekoan aplikazioa jarri, bai? Twitter erabiltzaile zarela, ondo ikus dezaten denek, bai? Barkatu, hemenago super liatuta Twitterrekin, bai? Egia esan pantailan ez da esertxore gertatzen, baina, bada espada ere, egun osoa hortxe, bai, Twitterri begira, bai, uin elektromagnetikoaren kalteari desafio eginez, bai, takikardianek eta zorabiak egoten dira, baina niri bost, ni ezin arroago nire Twitter propioarekin. Baina, paradisuan zaudenean, beti dago estasia izorratzen duen inor. Haizu eta,
zenbat follower dituzu? Follower, ze follower, ze zatea izan. Follower, bai, Twitterreko jarraitzaileak. Follow jarraitzaileak, ezin jakin, ezin jakin. Jarraitzaileak, bat berarez, zero. Facebooken edonor da zure lagun, baina Twitterreko jentea oso selektiboa da. Eta zerekin, barduan miraria, bai, Twitterren argitxoa pizten da, bai, txoritxoaren argia, bai, eta jarraitzaile bat duzu, esatizu, jarraitzaile bat daukat, one follower, Eta nori izango da, Agurtzane Gabika Gogeazkoa, nor bestela. Kontuz, Agurtzane oso emakume selektiboa da, horregatik utzi zuen bikotearekin. Bueno, eta arain prest gaude, bai, dana daukagu, followerra, Twitterra, eta arain gure lehenengo txioa jartzeko momentua heldu da. Une historikoa. Txioa, ze polita ez da, lehenkik ekera saldu du, baina, zaunka edo berkurrintzea edo sakarregia ez da. Baina txio, oso polita da. Hau dena oso ederra da une historiko hau, bai. Eta ez dakizu, txioa jarri ala arrautza errun. Eta hortze zaude, zirrarak jota, bai. Eta instante errepika ezin hau transmititu dezaten Euskadi direktokoak deitu nahi dituzu behar. Baina ondo pentsatu eta esklusiba prezio hobean salduko duzula erabakitzen duzu, bai. Hortze ba, badoa nire lehenengo txioa, bai, mega intelektuala edo superdibertigarria izan behar du, Eta nik ez dakiz zer jarri. Eta orduan, txoritxoaren kontzientziak hitz egiten dizu. Ergelkeriarik gabe, ekin lehenengo txiorri, hemen ez dago lagunduko zaituen andere inonekanerik. Txoritxoa, ez da putrea balitzen, Eta orduan, horretxe zaude, bai, ekingo diot, idazteko prest zaude, eta orduan, 5.000 WhatsApp, Ze WhatsAppa 5.000 irizten dira, bai, eta, ara, eta zure maitalea da, bai, bero, gozo, itxaroten zaituela, bai, 1.000 bihozdun emoji artean, noski, eta, inez maitia, bai, orain oso kontzentratuta nago nire lehenengo txioarekin, bai, une historiko hau, eta zer jarri, bai, eta badator, banoala, bai, ona hemen nire 140 karakteretako ekarpen intelektuala. Zuk niri dena jango didazun moduan jango dizut nik zuri. Txioa bidali. Andere inonekane komunera joan naiteke. Nire lehenengo txio hori, Egoak ebaki banizkio nirea izango zen, baina. Zalantzabarik lagunok, burua eta atxamarrak leku berdinean euki behar dira. Eskerrik asko!